Doako tresnak deskargatzen dituen norbait bazara, orduan jakin behar duzu nola sartzen den adwerea. Ordenagailu azkar eta pribatu bat baloratzen baduzu, orduan orain jokatu behar duzu. Pop-upek erotzen bazaituzte, hau zuretzat da. Adwarea sarritan aplikazio arruntekin batera etortzen da. Erabilgarritasun bat instalatzen duzu edo doako joko bat instalatzen duzu. Eta atzean adwerea pop-upak erakusten hasten da, iragarkiak webguneetan sartzen ditu. Edo egiten duzuna jarraitzen du iragarki pertsonalizatuak erakusteko. Arriskuak benetakoak dira. Publizitate gainezka, errendimendu motelagoa, eta nahi ez den datu jarraipena zure pribatutasuna igatzen duena. Babesteko aholku azkarrak, lehenik, ez deskargatu softwarea iturri ez ezagunetatik, egongune ofizialetanan edo denda fidagarrietan. Bigarrenik, mantendu zu sistema eragilea eguneratuta, mantendu zure antibirusa eguneratuta, bildutako mehatxuak harrapatu ahal izateko. Hirugarrenik, kontu zibili zer irekitzen duzun baztertu aukerako tresna barrak, edo baztertu gehigarriak. Eta irakurri instalatzaileak eskutuko eskaintzak ikusteko. Egin eskaneatzeak zure nabigatzailea bat batean iragarkiz betetzen bada, eta kontuan hartu adwarearen aurkako tresna fidagarri bat behar izan ez gero. Adwarea itxuraz normalak diren softwareetan eskutatuta dauden programa maltzurrak dira, iragarkiak erakusten dizkizutenak, batzuetan zure ohituretan oinarrituta pertsonalizatuak. Babestu zure ordenagailua, ez deskargatu iturri ez ezagunetatik, eta mantendu zure sistema eta antibirusa eguneratuta. Adware software maltzurrak dira, programa normala diruditenetan eskutatzen direnak, eta erabiltzaileari iragarkiak erakusten dizkiote, batzuetan ohiturak kontuan hartuta pertsonalizatutakoak. Babestu zure ordenagailua, ez deskargatu iturri ez ezagunetatik eta eguneratu zure sistema eta antivirus.